Etorriko zaizkigu Donald Trump, Macron eta bere kompainia osoa. Beraz, horiek izango dira gure ustetan gaurrengo gizarte eredua kapitalista eta heteropatriarkatuaren izarrak. Eta horri begira, guk ozen erran nahi dugu Euskal Herri osoan badugula proiektu politiko bat, gure herria askatzeko proiektu politiko bat, eta gazteria izan dela beti horren motore. Beraz, G7-i aurre egiteko momentuan, G7-ez plataformaren parte egin gira hasieratik, eta beraz, plataformarak antolatzen duen alternatiben erriskan, gazte gunea eraikitzea erabaki dugu. Eta espero dugu gazte gune hori aukera bat dela ere etorkizunari begira kokatzeko gazteria. Eta noski, gune horren bitartez, irudikatzeko eta erakusteko zenolako Euskal Herri aske nahi dugun, eta gaur egungo gizartearen aitzinean zenolako alternatibak plazaratzen ditugun. Gaztegunea alternatiban herrixkan barneko Hendaiako eskolan egingo da. Hiru eguneko egitaraua prestatu dugu bertarako, abuztuak 21, 22 eta 23an, eta egun bakoitzari ezaugarritze berezi bat eman diogu. Batetik lehenengo eguna 21a bizitzak deitu dioguna da. Bertan Euskal Herrian lan egite eta bizitza zer den hausnartu eztabaidatuko dugu, eta gazte prekaritatearen inguruko tailer bat egongo da bertan, bai Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko analisiak uztartuz, gazteon bizitza ezaugartzen duguen prekaritate hori nola jasartzen dugun aztertuko duena. Bestalde, ekologismoak ere izango du lekua, batez ere herri hau ekologismotik eraiki eta eraldatu dezakegulako uste dugulako. Bigarren egunari mugak izena jarri diogu, bai herrien arteko mugak eta bai barneko mugak ere. Batik bat migrazioaren gaia landuko dugu, eta hori gazte ikuspegitik, gazteok harrera sareetan eta horrelako mugimenduetan zein parte hartze dugun eta nolakoa den mugimendua, eta bestetik nazio askapen mugimenduan ere zein muga ditugun, eta hauetan Euskal preso politikoen seme alabekin izango dugu mai ingurua motxiladun aurren errealitatea ezagutzeko. Eta azkeneko eguna berriz, herriak izenekoa da, herria zerk egiten gaituen, nork egiten dugun herria landuko dugu bertan, eta batetik eguardian gazte azkaria izango dugu, eta ekitaldi politikoa bertan guztiak elkartzeko, lehen esan bezala Euskal Herri eraikitze bide horretan, eta baita ere feminismotik landuko dugu militantzian ze botere harreman suertatzen diren eta hoiei ze irtenbide eta tresna ematen diegun, eta Euskal Gazte kulturgileen inguruko mahai ingurua ere bertan izango dugu. Egitarau oparua osatu dugu beraz, eta dei egiten diogu Euskal Gazteriari bai gazteguneko ekimenetan parte hartzera, eta G7-ez plataformak antolaturiko deialdi eta ekimenetan ere parte hartzera.